galtzen izan zirenaren hitzak saiatu zaitez ibiltzen. Tramankulu hauek dira ibiltzen usten ez dizutenak, tramankulu hauek dira zure traba nagusia. Ausartu zaite saia ibiltzen, narra zaite lauankatan mustro bazirudien barrezka ozen krudel bimakuluak hartzen. Nire bizkarraren kontra buskatzeak batera morroiak barreari ezin eutsiz bota zituen zutara. Tanago barre algara akulu batek osatu nindu